Gaurkoan Doneztebeko tatamira hurbilduko gara eta bertan bi zinturon beltz ezagutuko ditugu, Andrea eta Noelia. Noelia Ariztia naiz, Doneztebeko gazte bat eta gaurko elkarrizketarako judoan ibilitako kirolaria. Eta momentuketan non gaude? Donezteben gaude, hau da Doneztebeko tatamia, non judoa entrenatzeko aukera dugun lekua. Herriko tokiren bat baduzu gustukoen? Iarrateko herriko parkea gustatzen zait haunitz, bai, intzakardi izanekoa. Zenbat gazte bizi dira Donezteben, gutikoiti behiti? Nik uste 500 baten artean, bai. Eta orokorrean gazteek egiten duten kirola, zein uste duzu nabarmenena edo izango zena? Hemen haunitz ibiltzen dire eskubaloian, oso jende onatetzen da, klub txikia izan da, gero futbola ere gero eta gehiago, eta batez ere horiek, eskubaloia eta futbola errango nuke. Ederki, herria utziko dugu eta orain zuekin hasiko gara. Zuek judoan aritzen zarete, biak, baina beste kirolen bat ere gustuko duzue? Nire kasuan judoa batez ere praktikatu izan dut, betidanik, eta horren inguruan dauden kirolak ere lasterka egitea, bere garaian pesa, gimnasioa eta hola, pixkat. Eta zure aisialdian zer egiten duzu? Gaur egun bi seme-alaba ditut eta errateko oraindik zaila dut denbora libertzea, baina ikasten ari naiz, ibiltzea, naturan egotea, hondartzara joatea, geldirik ez gara egoten. Judoaren munduan euskara aditzen da? Gure klubean bai, ni hasieratik argi izan nuen gauza bat hori izan zen, euskaraz eman nahi nituela klaseak, eta gure zonalde honetan judo egiten den guztia euskaraz da. Uste duzu judoak merezi duen merezimendua duela? Ni orain dela gutxi sartu naiz klubaren buru eta, nik kanpotik heldua naiz ere bai, kanpoan egonez judoa praktikatzen eta pentsatzen dut etekin ateratzen altzaiola hemen eta inguruko baiaretan. Izan ere bai Bortziri, Baztan, Leitzaraino ez dago hemen besterik judoa ematen, orduan badago oainikan, zabaltzerik. Uste duzu euskal kulturan garrantzia duen kirol bat dela? Nik uste ez horren beste, oraindik ez. Eta orokorrean arte martzialek ze toki dute euskal kulturan? Gero eta gehiago jendia konturatzen ari da praktikatzen hasten denean, zelako benefizioak eta ematen dituen, pertsonalki eta kirol potenteak dire eta gero eta gehiago pentsatzen dut, bai. Noelia, zuretzat entrenatzaile bezala nolakoa da Andrea entrenatzea? Iarrateko erran bezala denbora gutxi daramat, klubarekin, baina berarekin, bera txikitatikan ezagutzen dut, beti oso ongi eraman izan gara, eta orain entrenatze bezala nik maite dut pilo bat. Ze esfortzatzen da pilo bat, gainera erreztasun haunitz ditu ikasteko, eta intentzioa badu haunitz, hasi que, plazerra, gustora. Nolakoa da Andrearen entrenamentu bat aste batean? Gaur egun, bi egunez entrenatzen dugu, denek, orduan, astearte eta ostegunetan entrenatzen dugu, 2 ordu astean izango lirateke. Zein izan da zure unerik onena judoan, eta zein okerrena? Nire onenak izan dire nik lortutako emaitzarik onenak, kasu honetan izan dire hori Espainiako azpitxapelduna izatea lortu dudala. Orduan niretzako baxutikan hasita hori lortzera izan da, ez dakit, amets bat egia errateko.
Eta okerrenak, bueno, azkenean niri tokatu izan zait judoan utzitzea belauna hautsi nuelako, eta hori aipatuko nuke. Zer gehiago duzu Andreari erakusteko, orain berak ere zinturon beltza duela? Bai, orain berari txanda tokatzen zaio pixkanaka esperientzia joaten hartzea irakasle bezala. Elkarrekin gabiltzaia bigarren urte hontan, baditugu aurpilo bat, berari ere gustatzen zaio haunitz txikiekin lan egitea, eta orduan nik ikasitako guztia transmitituko dio berari, gero eta irakasle hobegua izaten hasteko, bai. Aipatuko duzu pixket zure ibilbidea judoan? Hori, Andrea bezala ni ere bai Doneztebeko kluban hasi naiz, eta hori bere aitarekin, bere aita izan da betidanik nire irakaslea ere bai, eta ni hemendik iritsi zen momentu batean, gogoak nituen gero eta gehiago zabaltzen hasteko kirolontan, eta Iruñera joan nintzen, eta hasi nintzen entrenatzen eta konpetitzen, gero eta gehiago, eta hori erran bezala Espainiako txapelketetan emaitzaren bat lortu dut, eta atzerrian ere ibila naiz konpetitzen, eta ibilbide polita izan da bai. Belauneko zerbaitera aipatu duzu, segitzen duzu oinik konpetitzen? Hori egon nintzen ia 2 urtez geldirik, eta azkenean bertan behera utzitzea erabaki nun, eta geroztikan hasi naiz irakasle bezala bideratzen nire. Garaipenen bat, aipatzekotan? Aipatutakoak Espainiako azpitxapelduna bitan izatea, 23 urtez azpiko kategorian, horiek izan dira amestutakoak, bai. Eta orain entrenatzaile, nolatan hartu zen duen erabakia? Pixka bat, bueltatu nintzenean herrira, hasi nintzen Oskarrekin batera kluba eramaten, eta Oskarria da iritsi zitzaion bere momentua, bera izan da 25, kasi 30 urtez bakarrikan kluba eramaten aritu den bakarra, eta behartzuen generazio aldatze bat. Orduan nire txanda iritsi da. Erki, eta entrenatzaile bezala, onena eta txarrena zer den? Egia errateko oso gustora hartu dut. Uste du nire momentua dela orain nik dakidan guztia bestei transmititzeko. Eta, okerrena zaila da, beraiei akonpainatzea garaipenetan eta gero irabazten ez den momentu horietan ere, ez? Hori batez ere. Andrea, Noeliak aipatu bezala, zu judoan aitzen zara, baina baduzu bertze kirolen bat gustoko? Zanez, hasi nintzen eskualoian, eta hor, esparekin eta bizilok batekin, hasi nintzen, eta hor, oso gustora. Utzi nun, zen hasi judoan. Eta, zure denbora librean, zer da gustokoena egitea? Jakitea, judoa da paraixo honezat, eta hor segitzen dut, ematen behar dena. Eta, zuretako Noelia zer da? Eta hori bat, begin izia lana, eta berezker, hain jotzen amezei. Eta orain berezker izan dut zentzurun bertzak, claro, berezker delako. Eta nola da berarekin entrenatzea? Plazer bat, ongi moratzen alkar, eta biz zoitzen aztenan, ongi moratzen garela, eta maite dela pila bat. Gogorra da, entrenatzaile bezala? Batzuetan baino, batzuetan ez. Eta zein izan da zure momentuik hoberena eta txarrena judoan? Horrena judoko aurre jatea interesa, eta okerrena, aurrek ez jatea interesa, gu logitze bat dugu, ez dute arrera hori ematen. Orain berriki gerriko beltza lortu duzu, nola izan da prozesua onaraino iristeko? 3 urtekin hasi nintzen, eta guztia zen prozesu hau, eta eskerra nire txari
oza golan gainean, eta nolari ere bai. Zer jarri zen Irunera, eta nuen azterketa, eta gainitu nuen berain esker. Eta nuen jodako zen bera zinturon beltza. Eta parte hartu duzun txapelketa garrantzitsuena? Bai, Irunean. Joan nintzen Irunera, eta izan kompetizio bat, onena, irabazen nuen biek eta eraman nuen zilarrazko domina. Etorkizunari begira, ze helburu dituzu? Pues, gehiena judua. Oza guztoko dut, segiruna du juduan, nortziko behar dana, eta irakastea izatea nire egin batera. Badakigu Zuraita ere judoan aritzen dela, nor da zuretako Zuraita eta ze paper izan du judoan zuretzat? Niretzat txikitan izan zen gehitzu bat onena, eta hortzik aurrera, pues, berezia izan da. Hortu bate onaino, zinturon beltzarte. Imaginatzen zinuen, noizbait ere zinturon beltza izatera iritsiko zinela? Pentsatzea ez, gero pentsatzea ezkero, ez nuen amestuz hortuko nuela. Ezkero nahi eta behari izan dira hortuko nuela zinturon beltza. Eta noizbait kirola uztea pentsatu duzu? Ez, inoik ere. Bueno, bikote, esker mile, Xaloa Telebistari zuen denbora prestatzeagatik, elkarrizketa hau eskaintzeagatik, eta segi bizkor. Bale, esker mila zuei judoari bere tartea emateagatik. Eskerrik asko. Eta gara errekat taldea. Eskerrik asko. Kaixo Jargi, egunon. Kaixo! Bueno, lehenengo gauza, eskerrik asko gurekin hitz egitera etortzeagatik, eta, zuk duela gutxi, azaroan, diska berria argitaratu zenuen, beldurrarekin dantzan izenekoa, eta, gustatuko litzaidake gaur pixka bat diska horren, eta, zure bilbidearen inguruan aritzea beraz, hasteko, beldurrarekin dantzan, ez, diska hauek kontatu pixka bat, hori azaroan atera zen, baina prozesuaren inguruan edo. Bai, diskoa sortzeko egin nuena izan zen, saia duela, hori 2021 egin nuen nire beldurren zerrenda bat, ze, interesgarria iruditzen zitzaidan lantzea disko bat kontzeptu batetik, ez? Porque aurreko diskoa landu nuen sin más, ateatzen zitzaizkidan abestiekin, eta bar. Eta orduan esan nuen, jungo naiz hildo batetik, eta interesgarria iruditzen zitzaidan beldurraren hildoa, porque ni naiz pertsona bat super beldurtia, eta esaten nuen, horrela, beldurrak pixkat erintzen dien. Eta orduan, egin nuen zerrenda bat nire beldurrekin, eta beldur batzuk aukeratu nituen, ze karo, pila bat ziren. Eta horietatik abiatu nintzen sortzeko abesti bat, beldur bakoitzetikan. Egia da, beldur guztiak, abesti guztiek ez dutela beldur bati buruz hitz egiten, ze bakoitzak edukidu bere evoluzio naturala edo. Baina, abesti guztiak atera direla beldur batetikan. Eta gero ere, behin abestiak nitula, zenik abestiak sortzitu gitarra eta hotxakin, hasi nintzen estudioa bilatzen grabatzeko, eta, kontaktatu nuen Aritzarregikin, eta, Aritzekin izketan behar nuela konponketak ingo zituen norbait. Eta, esplikatu nuen pixkat ze estilotik anjun nahi nun, ze aurreko diskoa baizela pixkat pop-rock estilokoa, eta nik nahi nun jalandu indie pop elektronikoa, pixkat elektronika gehiago sartu nahi nun, eta bar. Eta orduan Aritze kontaktatu zuen Pablo Novoakin, Pablo Novakon hartu zuen, eta orduan urtarriletik ekainera bitartean orako zer, ibili ginean konponketak egiten, Pablokin. Eta, gero ja, behin konponketak nituela, urrian sartu nintzen estudiora, eta ondo nintzen hor, hilabete bat grabatzen. Eta, gero ja, estudioan egon bitartean bideoklipa grabatu nun, lagun batzuekin eta bar. Eta horrela izan zen prozesua, goatea zen hori singela azaroak 24 eta diskoa abenduak 3. Eta, orain hortxe nabil,
taldeakin bai ensaiatzen, ze bueno, zuzenekoetarako ere talde formatua prestatu dut, osea, nirekin batera daude beste 3 musikari, eta bueno, ba oso pozik egia esan. Eta zerrenda bat egin zenuela, esan duzu, eta zure beldurrekin ez, eta gero beldur horietatik abestiak sortu zenituen. Zeintzuk dira beldur horietako batzuk? Ba, adibidez, beldur horietako batzuk dira, bai, eriotza, beste bat, bueno, pixkat emakume izatean jaso dezakegun manipulazioa, beste bat, adibidez, iluntasuna eta espazio itxien beldurra. Eta, bueno, dago pixkat, osea, denetik, osea, bai daudela, pues hori, igual emakumena izan daiteke zeo zer sozialagoa, baina, bueno, beldur fisiko edo emozionalagoak ere badaude. Eta beraz, nola deskribatuko zenuke edo ze adjektibo ez jarriko zenioke diska honi edo proiektu honi? Ba, nik uste dela disko pertsonala, ze, bueno, azkenean nire beldurrak dira, baina baita ere pixka aldungarria, edo ez dakit nola esaten den. Ze, bueno, azkenean beldurrei buruz hitz egiteak aldu beldurra eman, baina egia da behin beldurrei buruz hitz egiten dezula asko, bueno, niri gutxienez asko aldondu nahuela arlo batzuetan. Claro, hori galdetu behar nizun, ez izun beldurra ematen edo ez dakit errespetua nolabait jendearekin partekatzea zeintzuk diren zure beldurrak? Bueno, berez, azkenean, osea, baitarenik aukeratu dut ze beldur konpartitu eta zer ez. Baina, egia esan, eske ni naiz pertsona bat esaten dudala askotan, burutik pasatzen zaidan lehenengo gauza esaten dudala, eta beldurrarekin ere askotan, naiz igual ematen duen batzutan, en plan, que ridikula, igual baldin banago kontzertu batean, eta nago agobiatzen espazio txikia delako edo, banik esaten eta agobiatzen nago eta bani jo, osea, esaten dut orduan, bueno, beldurra hola ez, baina, hombre, gauza batzutan bai delako, pues bai, pixkat lotxa edo, eman dezake, baina, bueno, osea, bai ni ere naizela pertsona bat hori, askotan esaten dudala burutik pasatzen zaidan lehenengo gauza. Eta nola izan zen harrera, ez? Diskatera zenean nola hartu zuen jendeak? Ba, nik uste, osea, bai jende asko kontatu zuela evoluzioa aurreko diskotikan, gero, badago jende adibidez, gustatzen zaiola musika animatuagoa, eta orduan aurreko diskoa gehiago gustatzen zitzaiola, normala da. Baina jende askori diskoa hau gehiago gustatu zaio, bai letra aldetik ere, eta, osea, bai doinu eta bai letra aldetik, ez? Ze, bueno, azkenean, letra nik uste dute bai, nik aurreko letrak idatzen ditu 19 urtekin, eta diskontako ja, pues, 21 urte nituen, pandemia pasazan, ja nik bai beste esperientzia bat nekan bizitzan, orduan nik uste bai, pues, igual, helduagoak direla letra hauek edo gaiak bai, baina, bueno, orokorrean jendeari, bueno, gustatu zaio edo, bai. Eta geroztik, atera zenetik, non ibili zara diska eta zure abestiak aurkezten? Ba, bai egon aurkeztu nun diskoa Durangon, Azokan, Otxenean, gero aurkeztu nun bai akustikoan San Juanen, nireki dutela aterpe, osea, kultura aterpe bat, eta, ba, bueno, aurkezpenean, osea, behaien aurkezpenean nik aurkeztu nun bai diskoa, eta gero, hilabete hontan, euki genuen lehenengo kontzertu formatua Amore Bietan, Zornotzan, eta gero disko aurkezpena, osea, gaina aste buru berdinean, Lezon. Eta gaina justo, osea, gaixo nintzen aste hortan, osea, dena aste berdinean. Baina, bai, hori azkenean, kontzertua osea, kontzertu formatua behin egin dugu, bai ari gehala garatzen, bai, ze, bueno, pixkate bai, leheno ez ez komentatu, bai beldurraren hildoa jarraitu nuela diskoa sortzeko, baina baita antzerkiaren hildoa ere, ze saiatu nintzen abestiak sortzeko istorioak sortzen, eta istorioiek abestien bitartez eskribatzen. Osea, azkenean antzerkian egiten da aurkeztu egoera bat eta publikoari eman askatasuna. Eta pixkat hori bilatzen une bai abestiekin. Orduan zuzenekotan bai, aigea bilatzen
osea, bueno, ja sartu genitun Zornotzako kontzertuan audio batzuk eta bar, eta guai nahi gabilatzen ebai, pues, pixka antzerkia gehiago sartzeko formula hori. Hori galdetu nahi nizun lehen, asmoa daukazu hori kontzertuak antolatzeko edo nolabait ba hori leku gehiagotara joateko? Bai, hori, gabiltza pixkat prestatzen, eta, bueno, baita ere, zabalik gaude, bueno, norbaite kontratatu nahi baldin bagaitu, ze, bueno, azkenean, egia da ere, artista gazte eta berri bezala oso zaila dela lortzea jotzeko espazioak, eta aurreko entrevista batean ebai esan, askotan ematen du gainera, favore bat egiten digutela, usteagatik jotzen eta bai, baina baita ere gu zerbitzu bat eskaintzen nahi gea. Eta pixkat lortzea bai duintasun bat jotzerakoan, ze, bueno, askotan, hori, ematen du favore bat egiten dizutela leku askotan, eta baldintzak igual ez dira berenak. Eta zaila da, orduan, bueno, hor gabiltza prestatzen zuzenekoa, baina bai gaudela irekiak kontratatzera, eta, bueno, aurrera begira badago kontzerturen bat konfirmatzeko bai. Eta lehen antzerkiarena aipatu duzu, nolabait bi gauza horiek bateratu nahi zenituela, zu arte dramatikoak ikasten dituzu, ezta? Bai, bai, dantzertin ikasten du, janago, bueno, 4. mailan, eta orduan, bueno, pixkat bai nahi dudala, hori, jake, hoi ikasi deten, aprobetxatu, ze baita ere asko gustatzen zaitan antzerkia eta musika, osa dira nire bi pasioak, eta landu ordez separatuak, bueno, landu nahi ditut elkarrekin. Beraz, mendik aurrera zure asmoa hori izango litzateke nolabait bi gauzak batera egitea? Bai, hori da, azkenean bai jarraitzea musikakin, baina, bueno, diskonekin egin dudan bezala, erabili da lantzerkia bestitan, bueno, rengo disko batean izan daiteke ez dakit, osea, pues, igual kortometraje bat abestekin, edo, bueno, osea, azkenan ez daukatu haindik pentsatua guztiz, osea, badaukatu rengo diskorako ideia, baina, osea, haindik handago airean, baina, bai, osea, hori da nire intentzioa. Eta disko honekin adibidez, ez dakit zerbait pentsatuta daukazun edo esan daiteke, baina nola batuko zenuke antzerkiarena musikarekin edo nola ideiaren bat daukazu horrekin edo nola egingo zenuke? Momentuz egin duguna izan da, banatu kontzertua kapitulotan, gaiaren arabera edo, eta kapitulo bakoitzaren hasieran sortu ditut nik audio batzuk, eta sartu audio horiek galdera batzuk planteatzen, publikoarengan reakzio bat sortzeko, edo gero nik bai nahi ditut sartu gauza gehiago, gustatuko litzaiake sartzea sombras txinas dela, osea, dela bat aurrean eta atzean antzerkia egitea, edo sartza proiektzioak, baina karo, gauza horiek behar dute, osea, dirua eskatzen dute, aktorea, lagun aktoreakoa dauzkat. Baina, karo, zeninagoa besten ezin ez jarri ere egiten den. Orduan, harinez bilatzen beste formula bat, ze, karo, niri burura etortzen zidana dena da oso haundia bezala. Eta bai audioekin planteatuta, eta nik era besterakoan interpretazioan garrantzia jartzen dut, orduan hor ja bai hartzen du antzerki kutsua, baina bueno, osea, ni hain ez beti experimentatzen eta ea nola alden gehiago sartu antzerkia. Eta, klaro, lehen aipatu duzu, gaztea izatearena azkenean, gaztea azkenean zure bigarren lana da, zaila dela ez, nolabait aukera horiek izatea edo nolabait, ezakit, igual besteek zuan konfiantza izatea edo... Bai, azkenean, nik ulertzen dut ere ez, bazea ezaguna gure kulturan, ze beste kultura batzutan nik uste adibidez, Berlinen eta olako lekuetan, jendea igual juten da ikustea kontzertu bat ezagutzen ezun talde batena, ez? Baina gure kulturan egia da, juten gehala bakarrik talde ezagunak ikustea. Eta orduan, oso zaila da, baita ere, norbaitek esatea, kontratatuko dut, talde txikiago bat edo horrela, zeba aida arriskatzen. Eta batzutan, nire gertatu zean zait, igual, espero nun jende gutxi egongo da, eta gero jendea egondu da. Orduan, hori da baita ere suertearen arabera. Baina bai dela oso zaila, nik uste dela kultura kontua ebai. Antzeslanekin ebai, gertatzen da askotan
ez bada konpainia ezagun bat jende asko ez dela juten, eta gero antzerki adibidez hemen Bilbon, ni hona izenean ikasten, antzeslan askotan geunden betiko lauak, ze juten ginean ikustean, ez da ezaguna izan, ez ezaguna izan, osea, igual du. Eta bai gertatzen dela hori, karo, programatzaileek esatu dutela igual, kontratatuko pertsona hau, igual kontratatzet beste hau, eta jende gehiago etorriko da, eta igual benefizio ekonomikoa handiago egongo da, ez dakit. Baina bai dela nahiko zaila, eta pixka bat ondo egongo zen denon artean horrekin haustea. Osea, niri adibidez asko gustatzen zait jutea, ezagutzen ezeten kontzertu, osea, pertsona baten kontzertu batera, eta batan deskurritza musika berria. Nik uste positiboa dela ere gauza berriak deskubritzea eta beharrezkoa. Orduan, zer esango zeniokezuk zure musika ezagutzen ez duen norbaiti hori zure musika entzuteko edo zure kontzertu batera joateko? Animatzeko, beldurrekin asko dantzatuko duela, sentimenduak agian ere dantzan jarriko direla, eta irekitzeko eta animatzeko disfrutatzera. Oze polita horrek gogoak ematen ditu, mila esker ezaki zerbait gehiago kontatzea edo zerbait gehitzea gustatuko litzaizuken. Zakit, nik uste dia asko hitz egin detela, pero ni ez dakiz horraka, eta ja. Primeran. Bale, mila esker, jarri gurekin egiteagatik eta zorte on zure proiektuarekin. Mila esker, zuei. Agur. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.